2016an gaina gogoratu Gipuzkoako Foru Aldundiak 165 plaza berri sortu nahi dituela. Momentu honetan 9.500 eskaintzen ditu Diputazioak eta legealdi honetan, urte honetan, hobeto esateko, 165 plaza berri eskainiko ditu. Gipuzkoa gainera gogulatzen dugu eta horren alde egiten dugu momentu oro, dala Gipuzkoa orakatu baten alde. Eta hortarako behar beharrezkoa dira baita horlako eraikuntzak, horlako instalazioak, horlako zerbitzuak herri guztietan posibil izatea. Orain arte Eibarrera joaten ziren eta kasu honetan posibil izango dute momentu honetan Zuhaitzen bertan egotea. Legealdi bukaeran eskualde guztiak edukitzea horrelako zerbitzuak, horrelako plazak, ulertzen dugu behar beharrezkoa dela, bai adinekoentzat, bai desgaitasuna dutenentzat eta nola ez osasun mentalako arazoak dituztenentzat.